nire helbururik importanteena aurten izan da, azaltzea, nik uste gizarte honetan zer gertatzen ari den gehien bat emakumeengan eta baita munduan zehar errefusiatuekin. Esan nahi dute, baita musikarekin eta Getxo Folk jaialdia badakizuela, azken finean bizimodu bat lortzeko harmonia bat dela musikaren bidez. Hau da, musikariak haiek bere trajektoriaren bidez nahaztu egin dute bai musika eta baita musikarien artean bere erronka eta nahaztu egin dute betidanik. Orduan nik uste aurten aproposa izango zela, bai irudia nolakoa zen, eta baita ze nolako musika proposena egitaraua horretan egitea.